Aizu, enekin haino nazinenik. Eta zu, esan zenidana baino behagoa zara? Barkatu, babestu bazazu. Kaixo, galetura inizunea geratu nahi duzun. Jo, orain nahiko gaizki harrapatzen hauzu. Jokatzen ari naiz. Baina baina beti zaute jokatzen. Aizu, bazatoz edo zer? Nor da hori? Zuri. Bueno, esketxera etorri da eta gaude... Ja, noski. Mai, chill! Ez dizutela laguna lapurtuko. Chill! Chill! Naztu egin dit? Neska hau pixkat berekoia da, ezta? Bueno, pasako zaio. Beste partida bat? Ez ginateke hortzi sistem sikartzen egon beharko. Ja, baina... Venga, bildu paraxuta eta guazen berriro hastera. Sekretua dauka gordeta, lagunekin batera, arkaderen moderak ezagutuko ditu. Bauerak ikusiko duzu, nondik datorren, ezatzen gainbera, joan oreka, erronka berriak. Ezatzen gainbera, joan oreka, erronka berriak. Lagunekin batera, arkaderen boterak ezagutuko ditu. Power up! Aizu, beste egunekoa, dira, kenai eta biok adara jotzen ari ginen, bale? Eskuetatik joan zitzaigun. Utzi, bale ikasteko gaude hemen. Uste dut, harritu egingo ez daituela. Harritzen nau, baina ez onerako. Karlistadak bi errege familiek beraien semei Carlos deitu nahi zietelako gertatu ziren. Ukitu pertsonal bat eman nahi nion. Falta zaizu jartzea bere ondorengoa Argina no izeneko sukaldari famatu batela. Ez alda, hola. Josu, zer egingo dugu zurekin? Espabilatu, pilak jarri. Eta kurtsoa gainditu. Enuke banandu nahi, ikaragarria zara, Josu. Eta espero dut norbait konturatzea zein zoragarria zaren. Egarri naiz, zerbait nahi duzu? Badaukazu zukuren bat? 96ko usta, adibidez? Ez. Ez daukagulako txartutako ezer. Orduan basa batu errondo dago. Josu! Ezin da intzaio izan? Esan mingoz, naiz eta zutaz barrekin. Araia, eizu... Kenairekin galara joatea pentsatzen egon naiz. Kenairekin? Jenderen aurrean umiatzen zintuen horrekin? Segutxo frikia esaten zizun horrekin? Kenai hori? Baina ja aldatu da, osea ez da berdina. Gainera ondo moldatzen zara berarekin, ez? Eta hori nahikoa da, orain iraintzen ez zaituelako, merezi zaitu. Ez dakit zergatik haserretzen zaren hainbeste. Zer gertatzen da mutil zintzoekin, babesten zaituztenekin, laguntzen zaituztenekin? Josu ez daude horrelako mutila klasean. Zuk ez duzu aurrean daukazuna ikusten. Hortzi Systems webgunea oso minimalista da. Eta harremanetan jartzeko aukeraren bat, edo helbideren bat? Zerrez, mamu bat bezala. Eta hori baino lehen? VR isialdiaretoak, baina jaztira existitzen eta ez da horgazkirik. Murgiltzea isialdiaretoak.
Zertan ari zarete hemen? Dreamlockari buruz ikertzen ari ginen. Eta zertarako ondina bizatu, ezta? Frikien gauzak, ez zunuko lortuko. Eta zuk zer jakingo duzu nik ulertzen dudanari eta ez dudanari buruz? Bueno, esan nahi duena da, zuri ez zaizkizula asko gustatzen bideojokoak. Bai, bikain, zuk defendatu. Utzi, hau garrantzitsuagoa da. Ei, Nahi ondo zaude? gauza bat nahi nuen hitzein zurekin. Esan? Pentsatzen aritu naiz galaren inguruan. Eta badakit ez dudala eskubiderik ezer eskatzeko. Gutxiagoz zurekin nola portatu nahi zen ikusita. Bueno, aldatu zara, nabaritzen da. Behar bada, ez naiz nahikoa aldatu. Zurekin jutea gustatuko litzaiake. Hori nahi nuen esan. Naiz eta erantzuna ere badakidan, zuk esan baino lehen. Gustatuko litzaidake hau lehenago gertatu izana. Hainbeste minegin baino lehen. Badakit, eta atzera egin albanu. Ez da zuk uste duzunagatik. Josugatik da. Josu hor dago. Beti egon da hor. Uste dut ez litzatekela bidezkoa berarentzat. Eta zuretzat. Bueno, baina nire lagunik onena da. Badakit min asko emango liokela zurekin joate banaiz edo beste batekin joate banaiz. Ezin diot hori egin. Barkatuke nahi. Lasai. Batzutan hastea da onartzea berandu iritsi zarela. Bueno, aditua naiz berandu iristen. Uste dut, kutsatu egin zaidala. Hala ere, posten naiz, berarekin bazegoaz. Uste duzuna baino behagoa zara. Eskerrik asko pelikulako gaiztoa bezala esentiarazteagatik. Eskerrik asko zuri izateari guztiagatik. Baina zer egingo dut orain? Ez kixen da zinetzi, benetan. Oh, kaixo, Araia Agirre, mai gauza bat kontatzera etorri da. Badakizu zer? Oso ondo iruditzen zait ederaren lagun egitea. Baina ez nezazu tontotzat hartu, Zer esaten ari zara, Mai? Asteak dara matzazu urrun. Arraro. Eta orain detektibe lanak egiten zurirekin. Ni existituko ez banintzu ezala. Zer gertatu da? Jada ez daiz nahikoa? Bai, bazara. Hau, horrela besterik gabe gertatuen zerbait da. Ideia badaukat, ze moduz pintxo partida bati? Partida bat, pintxo bat. Nik. Gogorazten dizut, nik izan nintzela surgaur muin makinatik atera zintudana. Eta ez bera. Ni. Ez zurek arrazoi esango du bereko bat zarela esaten duenean. Barkatu? Krispeta batzuk mundu guztiari gustatzen zaizkio krispetak. Osea, gainera, nitaz gaizki esak aritu zarete? Hori ez da gaizki esakaritzea, Tila bat. Araia, nitaz gaizki esak aritu zarete? Araia, ez erantzun, esaten duzun guztia zure kontra erabil daiteke. Erantzunak nahi dituzu? Erantzunak izango dituzu? Nire eskubidea da, uste dut. Erantzunak nahi dituzu? Egia nahi dut! Zuk ezin duzu egia onartu! Gauza batzuk aurrez aurre esan ezin diren mundu batean bizi gara, baina norbaitek esan behar ditu. Eta nork esango ditu? Zuk? Zuk ez duzu egia nahi. Ze zure barruan, inorri erakusten ez diozun txoko ilun horretan, badakizu zuk beste pertsona guztiek bezala jokatzen duzula. Nitaz gaizki ezak aritu zineten? Egin behar nuen, egin nuen. Nitaz gaizki ezak aritu zineten! Noski baietz!
gelditu, Josu, gelditu, ja! Zu aukeratu zaitu, ados? Zu aukeratu zaitu. Bai, baitu dute?